Kaixo, egin oso ondo. Bai. Urte desente, bai. Nire ikusten ilusio egiten, azkenean egon egotea. Psikologia ikasi zenun oso bidekoa zera okurriztua nago, baina zerrek psikologia. Errazago da urrengoa esatea. Sexologoa naizela, eta orduan nik sexologia egin nahi nuen. Bai edo bai. Eta nekin nola egin. Orduan bi aukera nitu. Eta zen medikuntzatik joatea, eta bestea zen psikologiatik joatea. Guain bentzat, biak lehen. Hori da, leheno psikologia bazeukan puntu humanista hori. Biak dutatu posibelzia. Hori da, eta orduan, zer egingo dut, eta abeslari ere banaiz, eta gauza asko egiten ditut, eta orduan, medikuntza sartzen banaiz, denbora gutxi geratuko zait, beste gauza guztiak egiteko. Eta orduan, psikologia egingo dut. Eta azkenan erabaki hon hartu nuen, asko gustatu zitzaidan jarrera eta oso gustura egin. Zer eman dizu psikologia? Psikologiak eman dizkit eta horrek guatzen. Bizitzan zehar joateko, jendea ezagutzeko garaian erabiltzeko, gauzak beste modu batera ulertzen lagundu dit. Eta bereziki hori, pertsonekin egoten naizenean, beste jarrera bat, eta beste enez egoten analizatzen pertsona guztiak egon edo, Hori izaten gara, beldurretako bat, jende guztiak ezagutzen nagoenean, psikoanalizatu nauzu, baina, egia da, asko laguntzen didala jendearekin gotu integratu baitzeko. Hori da. Psikologia egin nahi nuen, joainek badabe, baina azkenean egiot esan aldatu neu, eta antropologia Gustora zaude? Beratzen dokai sababidea, unibertsitateko sababidea, eta eatena ondo doa. Nolatu beharko genuke biztanleok psikologia. Ulertu beharko genuke lagun bat dutela. Psikologora joatearen kontu hori oraindik gaur egun badakizu dagoela nahiko tabua da. Eta oraindik da zoroen gauza eta zein joaten da psikologora arazoak dauzkan norbait, arazo asko dauzkanak eta oso txar, ez. Egunerokotasunean jende asko joaten da psikologora eta nik denetari daukak kontsultan. Badauzka pertsonak benetan badituztenak osasun mentalari dagozkion kontuak, baina baita jende asko kaletik handiko zitzakizunak, adibidez, COVID-a, pandemiaren kontu honek, egin duen gauzetako bat izan da, aurretik aramoz zituzten zailtasun asko, bider mila. Eta orduan, jende asko esan dut, bien bada momentua psikologora jateko. Eta nik uste psikologia horrela besartatu bat nukela, fisioterapeutarena joten eran bezalaxe, edo eta beste dozein profesionalena joten eran bezalaxe. Ezagutzen jendea, ezagutatzen ondo edo gaizki dagoen esaten dena bera pertsona gure kontuen baina berago jendea peskako lakoak ez dutuna eta psikologoa joaten dela zertako hau sinabetzeko ondo egoiteko eta nimenetak pertsona horiek Zorion dut, zerretik hori dago, gure ondasunabat, ongi zazabat, parte oso garrantzitsua. Baina hori, falta da batzutan kontzientzia hori. Jende asko egunerokotasunean aurrera egiten du, eta aurrera, eta aurkeztu. Egiten ari nahi zen honek zure egiten nau, guztoro nagoen ere bizkarekin, eta horretartzen dira, la crisis de los 40,
40 eta olakoak, bai? Eta milaretako egiten dula, aita batek, eta moto bat erosten dula, eta, bai? Hori egia momentu batzuk izaten dara, gustora nago daukadanarekin. Eta hori galdetu eta krisi bat eduki baino lehenago, agian psikologo baten nago zaitzen, bai? Eta besterik gabe, ondo zaudetu sentitzeko nerokotasuna. Zukure asko ikasiko duzu, nahiz eta gabegatik gero lanean eta asko ikasten da. Zalantzarik gabe. Jarreratik ateratzen zea, astapen txiki bat, oinarri batekin. Baina gero, behar duzu formakuntza gehiago, oraintxe bertan, ari naiz psikoterapia master bat egiten, psikoterapia korporala. Korputzarekin lan egiteko, eta oso interesgarria da. Eta gero egunerokotasunean lanean zaudenean ikusten duzu. Jendearen nondik jotzen duen, edo eta zer den errezagoa da egintzat, zer den zailagoa, eta beti gaude formazio psikologoak. Akatuko dit, baina behar zer da empatia? Empatia. Begira, empatia da gaitasun bat, pertsona daukaguna, bai? Badago zati bat badena neurologikoa. Badago zabalitzen diana, ispilu neurona, bai? Eta horiek laguntzen dituzte, bestearekin bat egitera, bai? Adibidez, arroz egiten dugunean, zure gogoa sartzen zaitu. Hori adibidez da, ispilu neuronak ari daudela eskutu logura dauka, agianik ere logura eduki beharko dut, bai? Baina, bestalde empatia da, gaitasun emozional bat, beste pertsona baten lepoan jartzeko gaitasun ematen dugu. Inor, konduzi bidea dela, beste pertsona baten lepoan jarra daitezke bi modutan. Bata da, pentsamendu dutxetik, berrazta. Eugen iritsiko da dizkotarka guztien zaio, pertsona bat dizkotarka ingo dut, beraz hori ikigoteko. Hori da, zerbait badaki dana, bai? Hori batzutan, txarrera ere bai egitekena, bai? Nibali matik pertsona batik zerk ematen duen mina, hori, bai? Baina, bigarren balin badukazu, bera empatia emozionala, horrek jakin dut, eta jakin dut, dela. Bai? Bera mina sentitzen badu, ulertzen dut zer mina sentitzen, bai? Empatia honek, hau da interesgarriena, emozionala, honek laguntzen ditu, erlazio soziala mantentzea, eta beste pertsonen lepoan jarrita, egutu bertzea. Eta gogoa gaitatzea. Hori, azkenean, eken guiz izaki soziala gara. Zuko antropologo bezala, badakizu izaki soziala garela eta besteen beharra daukagu. Orduan, empatioan asko laguntzen dugu gure izate hori osatzen. Zer da sexua? Sexua, galdera ona. Sexua dauzka hiru adiera. Lehenengoa da, kale mailan denok ezagutzen dena, sexua praktikatzea. Sexu eziketa ematen dut ikastetxeetan, eta hola martzen diet, arbelean. Beraiek horrekin gara denoratzen dut. Irodia oso koitozentrista da, ez du adierazten labornalistasun guztia. Luke gehoi, eta bidezen, pokuio Bari, sexu hori izango litzateke plazerrearekin erlazionatuta dagoena, bai? Ez du zertan izan sarketa, izan daitezke masturbazioa, izan daitezke besteen gauza. Eta besterik gabe, guzti dago pertsona batekin, laztantzea, edozein praktika izango litzateke. Hori da adiera bat. Bigarrena izango litzateke identitatea. Mutil edo neska sentitzea, bai? Gero egin genero kontu eta gozatuko lagoa dira, baina identitatea, mutil edo neska izatea. Eta azkenikan, hirugarren adiera badago, gaur egun ez da asko dagoetzen. Da, lehenoko novela erotikoetan, labazauden batzuk ezenean portaden relieve, zerratiko nolkendorari gabe, eta, bai? Hor, historietan kotatzen adibidez. Era un atardecer escarlata en el mar Cantábrico. El barco se mecía suavemente. Jack abrazó a Susan entre sus brazos y introdujo su sexo. De nada. Oso poetikoa ez. Orduan sexu hitza horretan ere erabiltzen da, bai? Guk sexologok erabiltzen duguna da identitatearen argien bat. Miragarria da guretzako, ulertzen saiatzea nolatan, bi aldaera horrek egonda, mutil edo neska izatea, egon daitezke munduan, 800.000 pertsona. Dena desberdin da, bai? Hori urtzako txuligarria. Zergatik ez dugu sexologia. Eta ez, eta behar da,
Hori da, gero, beste kontu bat da, sexualitatea. Hau da, nola bizitzen dugun bakoitzak mutil edo neska izatea. Ez du mutil sentitzen zea, ni mutil sentitzen naiz, gure mutil izateko modu oso desberdina. Gure egunerokotasuna desberdina delako, gure interesak desberdinak izan daitezkeelako, edo zer gauza. Orduan, sexualitate hori da honetan aberasgarri garena, ze pertsona harina sexualitatea daude munduan. Niretzako sexualitatea ospitatu baina jatea. Janaria jatea. Zerretik sexua zer da azkopina plazera sentitzea. Eta plazera sentitu dezakete utuko edo zer gauzeko. Bego badaude beharrak, baina eske helmugak egitea iriztea beharrak sexualitatea edo beharrak jateko beharrak daukagu. Hori da, eta zen bezuri protele guztu baina. Ensalada edo makabonak. Zer, nexa dezu kontentatzea. Vale. Nirena horrekin zoidia. Eta gero, nigugu batekin edo kompainia batekin. Zora gari. Zeta, bueno, nik hola galdera sarteak altera edo moduan. Zerreta, txabotan egitea. Beste galdera interesgarria. Txostan egitea, gizarte mailan asko erlazionatuta dago justo honik. Sarketarekin, penetrazioarekin. Kontua da, nik horren galdetzen bagizu. Bi neska oheratzen direnean, txortan egiten dute? Bai? Horrelako galderek, eramaten gaituzte pentsatzera. Ni oso berdintasunarekin lotuta nagoela, eduka jakingo berantzun. Ze gizarte mailan hori barnatu dagoen bezalaxe, gero, guk bizitenarekin badakigu ez dira zertan sarketa egon gauza bat oso intensoa eta oso plazer duna izateko. Orduan, norberak erabiltzen du azkenean zaten txortan egitea. Batzuentzako txortan egitea izan daiteke, besterik gabe ohean egotea, goxo, besarkatuta, edo eta masturbazio bat egon daiteke, edo eta sexurala, baina du zertan egon sarketa bat. Edo ostatu esan dute, niretzako dena da guztien egotea, baina txortan egitea da sarketa dagoena. Norberaren baita. Pila bat lagundu dit, beste pertsona ulertzen eta bilen bat gauza asko badaudela biologikoak direnak. Baita daude hormona maila desberdinak, horiek eratzen gaituztela eta eramaten gaituztela modu batetakoa edo bestetakoa izatera. Adibidez, badaude pertsona batzuk oldarkorrak direnak, agresiboak direnak, ia naturagatik, bai? Horrek esan nahi du justu diratzen dela bita ontena, ez inolaz ere dago gizartearen lana, bai? Eta hezkuntzaren lana, esaten da, itxikiro. Gizarte batean hau, elkarrizitza euki behar dugu eta konpondu behar dugu. Baina, badago zati bat, biologiko izan ditugena, eta betxetu berrean, azanzitakia hori, bai txetzat, agian oso testosteronikoa da. Eta horre laguntzen ditu batzutan, tolerantziara eta bideratzera. Ikastetxetan asko eskertan dute ikuskari hau eskertan. Dio, izan beharko genuke zentu bat biztate maila. Izugarri. Ze errealitatea da behar asko dagoela. Jendeak behar du portatze egitea, gazte bereziki behar dute, bai? Jakiteko zeintzuk diren, zer duten gustoko, nola sentitzen diren zerbaiten aurrean, ekintza baten aurrean, generoaren kontua, mila gauza hori egiteko, eta horrengo gazteek dituzte estimulu pila bat. TikTok, Instagram, YouTube, mila gauza dituzte estimulu pila jasotzen dituztenak, eta gaurrete referente garbirik. Eta orduan daude, galduta, eta ditela ze genero identitate daukaten, ze besira daukaten, erokeri bat. Orduan,
batzutan da, erreferentarako urtetan ez, gaztetxetara. Sexuale ezipeta dela esan dezakegu. Bai, zalantzari gabe. Ikastetxeetan, orain arte, egon da zeharkak kompetentzia bat bezala, bai? Esaten zuen, ingurunean ematen dugu galaparatua. Gizartean ematen ditugu, gizarteko kontuak, berdintasuna, etikanen berdintasuna lantzen dugu, agian horrekin zertiziketa eman da azten dugu. Unibertsitatea realitatea, izten direla guraso bidea batetara, eta batean aitorrek bidea bat ditula. Edo eta Josu bapaten esaten du, izena duela, Irene. Eta, orduan gauzak aldatzen dira, ezta? Eta horri erantzuna izateko, bizikita behar da. Ni aizoko ikasi nuen hauetako sesio bat, naturaltasunak zerritea, zerretzen nintzen hau sartzen, batetea. Zera, mamara bat, zerretzen mamara izan jonkako eskola tabu bat, eta azterratzen ezazu, hori segitatuko ez da inoko laban batapita, atrako zuen hagan mesede zentzu fiskal, eta gaina iban joni galdetuko joni, zera mamara bat. Vale, mamara bat izango litzateke, ahoarekin zazilea estimulatzea, bai? Beste modua izan duteke kunilingusa, izan duteke alua ahoarekin estimulatzea. Kunilingus. Ez dekien. Kuni dator, gaztela esaten zaio koño. Ezta, kuni, koño, latinetik dator. Koño, eta lingus, mingaina. Bai? Perdón, mingaina. Alua. Eta, hori, oso praktik zabalua dira. Egia esan, kunilingus horretik gehiago gustatzen da. Baina, mutil heterosexualek orokorrean zentasun gehiago izatea dituzte. Sozialki edo hor badago zerbait, ez dago horren dikan lan egiteko badago. Gustatzen baina lan egiteko. Eta hau emanetan gobetuko. Sexua adelatea uzitatzen xokologea. Agresilania. Txikitatik guztatu izan ez eta bestea. Eta bez batzutan eta gondu nahi, txikitatik, eta pixana, joditzen leguzaldatzen, eta azkenean amasei urterekin sartzen izan demostiko hartio dira. Eta menteratu nintzen, bazagola beste formakuntza bat, zela, kantu erdimania bat egitea. Baina hizkuntza bera guztien zituzten bertan, hizkuntza zalean ez oso, zora gari, kanto ikasten dut, hizkuntza ikasten ditut, lo quiere todo, bai? Eta duen egin nuen erdi maila, kantuko erdi maila, eta hain txabertan nago egiten, goi maila, egiten zaiona, musiken. Nekiko zupen baina gara, eukiko zizua, zazpea horita. Y toda la pesta. Toda la gran pesta, bai. Baina kantatzea, bekiratu izan dut, psikologia bezala, aizko laguntzen dut. Hiru gauzak idaztea, horren hauetan irakurtzea, idaztea eta kantatzea. Hirurak behar ditut, ondo egon. Eta hirurak oso ondo, zut behiratu zazuen interneten baudela bide batzuk, hemen abetan dut laguna, Horrek zulo txareziko zaitut. Google que corta la buena, oye, Google te corta, en poesía puntual, bekia izan bai. Zerotasun horretan asko letzen Nik nuke bukatu nahi, galdezte,
sentia sobre se colocava nessa superman bauta compositura hora mogate de máquina. Nahi bai. Ez nire ardura koretxe bertan, badagien bat, nire pasio guztiak bateratu izatea. Baizaren bertan nago hori. Eskoletan, lanean, sexu-heziketa ematen. Kontsulta daukat, musikenen kantu karrera egiten. Psikoterapia masterra egiten ari naiz. Denbora jota zaitu etxe bertan. Eta euren gana etorri da, oinberitua. Bakizu guztora batera. Jo, mira ez. Reneta, mira ez quiero mucho. Bai. Vamos a ver. No. Agur! Agur!